Eta zientziari badakizuen bezala, tartea egiten diogu astero, eta gaur, ba, Enrique Zuazua berriro ere gurekin da, arratsaldean eta ongi etorri Zuazua, jauna, Txinan ibili zara, ala? Bai, Shanghain, baina kutsadura gutxiago zegoen Pekinen, baino, han ikusten zan, bi metrotara ero ikusten zan. Bai, bai. Eta ondo? Ondo, ondo. Han zera kutsi duzu, matematika, nere? Bai, edo? Bueno, beti bezala, ez, ikastaro bat eman nuen, eta, bueno, ba, txinatarretan jan. Eta hangoak esaten dute, hangoak bai direla jantetxe txinatarrak esamen ditugunak. Eta zein presio hartu duzu hangoak bai direla? Bai, diferentea. Diferentea. Eta gaur Uxune Martinez ekarri duzu lagun. Zer horrek aurkeztuko duzu Uxune Martinez? Bai, bueno, gainera gaur suertatu da Euskararen eguna izatea, eta Uxune etorri da Euskal Zientziaren inguruko publikazioen esparru hori lantzera, komentatzera bera izatez, soziologoa da, Deuston hasieran, baina gero masterrak egin zituen bai EHUn eta baita Mondragonen ere, ez? Gizabaliabideak eta enpresen komunikazioen arloan. Eta ordutik ona ari da lanean, ba hori, zientziaren zabalkuntzan eta, ez? Pixka bat editore lanak egiten, idazle danetarik, ez? Eta, bueno, ba, ez dakit, ba, nik esango nuke mutante bat dela. Soziologiatik atera eta orain beste zientzia gogorretan ere aritzen dena idazten behar. Uxune Martinez, arratsaldeon. Mutante deitu zaitu ez dakit nola... Eta soziologia zientzia biguna dela ere iradoki du. Ez, nik ez dut hori esan. Nik esan dut bestea gogorra direla. Ez dut esan inor biguna denik. Markante, Enrique. Baina soziologia en matematika beharrezkoa da eta... Noski, estatistika. Barkatuko diozu eta... Bai. Horentxe harituko gara, Uxune, zuk ikartzen desunaz, baina lehenik eta bina zerila dio erratxaldeon. Atxaldeon. Ongi zaude? Oso ondo. Gaur urrezko hiltze zitze egin behar dugu. Bai. Bat ikusita daukat, baina kontatuko diguzu azkenan nun jarri duten, Euskal Herrian zen dauden, eta... Eta zer diran, eta zergatik diran, garrantzitsuak. Gatozen, Uxune, zurekin, gaur egun bi gauza potolo, edo bi eskuartean bi kontu potolo dauzkatzu. Bata da, inguma, Euskal Zientziaren datu basea kudeatzea, eta esai guzu pixkatxo bat, inguma, zer den? Bueno, esan duzun moduan, Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea da. Horrek esan nahi du, bertan bildu egiten ditugula, ba, unibertsitate mailan idazten diren eta ekoizten diren produktuak. Idatzizkoak eta ahozkoak ere bai. Eta gure helburua da, euskera batua finkatu zenetik, ba, 1968tik aurrera, gaur egun arte, ba, guztia jasotzea. Baina goi mailako, hau da, unibertsitate mailako argitalpenak eta. Euskaraz bakarrik? Euskaraz bakarrik. Jo, ba, pentsaliteke, zientziaren hizkuntza ingelesa dela, ez? Eta ez euskara, ez? Eta... Bai, baina euskaraz ere zientzia egiten da. Eta horren adierazle dira adibidez inguman dauden datuak. Egun 38.000 referentziatik gora ditugu, eta euskaraz egin dute, edo ekoiztu duten, 9.200 egiletik gora daude bertan. Beraz, euskaraz ere egin egiten da. Eta horrek kudeatzen du Udako Euskal Unibertsitateak, ez? Hori da, Udako Euskal Unibertsitateak sortu zuen egitasmoa 2000. Urtean. 15 urte beraz. Hori da, aurten... UEU berak zenbat urte ditu? 40tik, egora 1913-14 izango zituen lehenengo oinarriak, bai. Jenteak ez dakit ondo bereizten duen Udako Euskal Unibertsitatea eta Euskal Herriko Unibertsitatea, ez? Baina, bueno, hor bada. Batez ere gainera UEU aseran udan bakarrik egiten zuelako, baina badira urte asko batzuk urte Uxune adibide, ez? Osoan eta gauza asko, eta urrats berriak, eta urrutiko unibertsitatearen inguruko... Oso, oin hasierako U hori izan beharko litzateke urte osoko Euskal Unibertsitatea. Urteko. Uxune, matematik hitz egitera etortzen zaigu Enrique, eta beti matematikarekin nahastu nahi izaten ditugu berarekin batera datozenak, eta pentsatzen dut inguma horretan izango direla matematikako liburuak, euskaraz, zarrak, berriak, dana egongo dela hor, ezta? Horren adibide batzuk ekarri ditut, lehenengoko argitalpenak matematikaren inguruan 1967ko urtekoak dira, urte horretakoak, eta azkena aurten argitaratutako
egindakoa, eta lehenak ez ditut eskuartean, baina bai urte bete beranduago argitaratu zirenak. Hortxe mai gainean dozkizunak ez da, jarri dezakizazio bat. Makina zidatxita, eta hori dira zu jaio baino lehen, Maialen. Bai, asko, estimatzei zut, kumplidua, baina gezurra disimuluan esan behar da, Ba, hori bizitua zu, zer formulak askotan, kasik eskuzidatxita, eta testua bera ere, pixka bat eskuliburu antzekoa, eta oraindik ere xume-xumea, baina garaian sekulako balioa izan zuena hori ere gogora dezagun, ez da? Hori da, oinarriak dira, horiek, eta horiekin hasi ziren argitalpen zientifikoak. Batez ere, produkzio zientifikoan beti egoten dira aintzindari batzuk, hau bidea zabaltzen dutenak, eta horrek izan ziren kasu horietan bidea zabaldu zutenak. Igaz gurekin egon zan, Jose Ratxeberria goratuko duzue, hori izan zen horietariko, ez? Bai, nola hasi ziren, ez da, matematika eta fizika. Oindala, zu esan duzu moduan, hori irurogeta amazazpian, ez? Amazazpian, bai. Ikas lizan nintzen, irurogeta emeretzian, eta ja, bai, horrelako buruzkak erabiltzen genituen, bai. Eta gero daude berriagoak, edo berrienak. Bai, itxuraz eta irudiz askoz ere, bueno, ba, gozoagoak gaur egungo diseinura eta egokituta. Formula gutxiago dute, hau da, letra gehiago dago matematikaren inguruan, eta horrek esan nahi du, bueno, ba, aurrera pausuak eman direla. Orain matematika nola irakatsi, nola implementatu eta adibidez liburu horretan aipatzen dena da zenbakirik gabe bizi. Ezinezkoa da zenbakirik gabe bizi. Begiratu, gero galderatxo bat egingo dizuet eta begiratu. Ba, pentsatzen egoen, nik neure gura euskal iztun nahiko ontzan neukala, baina hau ez da nire. Irakurri guzu, aber, teorema bat, edo. Ez, baina itxon. Honek izan du zenbakirik gabe bizi, eta zuk diozu xune ezin dela zenbakirik gabe bizi, baina jartzen du zenbakirik gabe bizi, bak izugu oso tematiak izaten gara irakurtzen dugunarekin ezin da bizi. Ezin ezkoa da. Egunero ditugu zenbakiak, hau da, denporaren iragarpena, eguraldiaren iragarpena egiten dutenean, hor matematika oinarrizkoa da, formulazioen bidez iragarri egiten dute. Odol analiziak egiten baditugu emaitzetan, hor zerak daude, zenbakiak daude, zenbatu egiten dituzte, zenbat globulo gorri ditugun zuriak eta estatistika adibidez, ez? Esaten badute norbaitek irabazi duela eta botuen 50% bere izan dela. Bai, gaur CISek datu berriak atera ditu hauteskundeak, Espainiako gorteetarako hauteskundeak eka horri izan balira, datu berriak daude. Bertin Osbornek irabaziko lukeela izan du, ez? Partido Popularrak. Ah, partido, botuen 26,2% oso okero espanago. Bertin Osbornek atzo irabazi zuen bera egerratxoa, ez ambientziaren, ez zuen, beraz, zeharkere. Dudarik ez dala irabaziko zuen. Zin da Bertin Osborne? Torino bat. Behintzat. Beraz, hori, zuk esaten dezuna, gauza guztietan daude zenbakiak eta gauza guztietarako behar ditugu, gauza xinpleenetatik hasita, ume-umetatik eta beti. Hori horrela da. Badago gai oso interesgarri bat parkatu, Price legearen aneri horrek asko harritu ninduan, ez? Bueno, usunek zan duen bezala, oindela 40 urte, horrek izan zirela lehengo liburuak, oinezkero 9.000 idazle izan dira zientzia euskeraz idatzi dutena, da hainbat txosten eta liburu eta artikulu izan dira. Baina Price legearen arabera horrek saturazio muga batera ero eramaten gaitu. Hau da, eta hortik aurrera euskarazko zientziako izpena hor ez dakit berantza doan, ero gutxienez askuntza mugatu eginda, ez? Hori da. Horik eskatzekoa da, ero lege fizikoa danez, pixka bat onartu eta... Bai, bueno, ia, Jose Ramon Etxebarria aipatu duzu lehen, eta Jose Ramon Etxebarriak azaltzen zigun oindala pare bat urte, nola hau gertatzen dena, hau da, ekoizpen zientifikoan beste edozein hizkuntzetan ere berdina gertatzen da ingelesean izan ezik, batez ere, zientziaren hizkuntza, nazioarteko hizkuntza eta... Ez kabalen Ibanek aipatzen zuen garen hildotik, ez da? Baina gainontzeko hizkuntzetan berdina gertatzen da. Hau da, bidea zabaltzen da, eta gero, askunde nabarmen bat egoten da, esponentziala, eta 10-15 urtetan, ekoizpen zientifikoa edo zein hizkuntzatan, Pricen legeak dio, bikoiztu egiten dela. Eta gurean bikoiztu egin zen, 2005 jo genuen muga, ero heldu ginen mugara, eta gero apurra-apurka joan gara jaisten, eta momentu honetan, jaitsiera horretan mantendu egiten gara. Hau da, lineala da gure hazkundea, gure produkzio zientifikoaren datuak eta. Baina Jose Ramonek esaten zuen,
egia da, beste hizkuntzetan ere berdin gertatzen da. Baina horrek ez du esan nahi, horrek ez du kontsolamentu, horrek ez digu kontsolatzen. Adi egotekoa da. Eta kezkatzekoa da batez ere, momentu honetan gaur egun orain dino hizkuntza zientifikoa ez dugulako guztiz finkatuta. Badaude mila hitz, mila termino ez dakigula orain dino nola esan, nola borobildu hau da. Hitz egokia ez dugu orain dino bilatu. Beraz, urrats asko eman arren, orain dik ere falta zaio euskarari, zientziaren hizkuntza horretan erabat garatzea. Bai, orain dino badaude terminoak eta guztiz ez daudela finkatuta. Eta, ez dugulako nahiko erabili azken batean, ez? Bai, behar bada. Eta horrez gain kultura zientifikoan eta bueno, ekoizpen zientifikoa beruntz badoa, umezurtz gelditzen da hizkuntzaren atal hori. Eta galera bada. Eta iztun gehiago dauzkagun neurrian, eta iztun horiek universitatera eta zientziaren alorrera geroztak gehiago iritsiko diren neurrian, ez alda espero izatekoa baita ere berzera azkunde bat eman litekela. Ekoizpen zientifikoa handi oso, egia esan nahi bada, entzutea nahi bada, zero nik uste dut ezetz. Ez. Gero eta presioa hundiagoa dagoelako ingelesez idazteko. Hori da, eta hori nagusi da. Egun nagusi da, tamales. Baina hor badago beste, zuk egiten duzun beste bigarrengo lanak pixka bat osotu egiten du eta, bueno, irudia optimistagoa izan dadin. Hori bai, agertu dira beste modu berriak, ez, interneten bidez, adibidez, euskeraz, zientziari buruz idazteko. Bai. Eta hori da zuk daramazun bigarrengo txapela, ez? Hori da. Bai, izan degulako bi kontu potolozen euskala. Eta nola baita igual, onja, liburu solido horiek, igual ez dira horren beste idazten, baina agian interneten euskeraz eta zientzia euskera gehiago ikusten dugu lehen baino edo... Nabarmenagoa da. Zientziaren presentzia interneten eta nabarmendu egin du existitzen dela nola baitez, eta unibertsitate eta goimaiako erakunde horietatik, ba, kalera ero gizarteratu eginda. Baina egun idazten jarraitzen dugu, beste neurri baten, euskeraz behintzat beste neurri ero maila baten, baina idazten jarraitzen dugu beste hizkuntza batzuetan ere, eta gehitu egin zaio divulgazioaren atal hau. Eta sarean egiten dena, sare sozialetan, guk kasu honetan erabiltzen dugun medioa ba, blogak dira. Blogen bitartez egiten duguna, emaitzak eta zientzialariak eta apurtxo bat ezagutza eramon, ba, modu gozoago baten, ero ba, gaurko tresneriaren bitartez irudiak, bideoak, ahotzen bitartez podcastak eta horrelako... Abere, zuek artikulu bati edo onespena edo obespena eman beharko diozu, ez? Bai. Esan diute, nork egiten du arrantzan, ze izan ere, kalidadea guztiena ez da berdina izango eta batzun berez izango dute mundu guzti irakurtzea eta plaza ematea, baina beste batzuk agian ez dira maila minimoatera iritsiko eta haiek baztertu hau izango dira. Ez, interneten mundu honetan esan nahi dut, hainbat legutera iristen zara eta seilu bat edo zigilua jarri behar da, hau bai, hau kalitatezkoa da, ez dakigun ontzat, zuek antzimango diozue, baina eta beste batzuk ba ez dira, ez, kalitate horretara iristen. Kasu honetan, blogean parte hartzen dutenek, adibidez blog hau propio zientzia karriera deitzen da, eta unibertsitateko, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko Katedraren baitan dago, horreten egitasmoa da. Hor idazten duten artean, ditugu alde batetik unibertsitateko irakasle ikertzaile eta adituak, kasetariak ere bai, bertan dira. Eta egia da, idazten dutena irizpide jakin batzuekin joaten dela. Hau da, argiak izan behar dira, hau da, terminoak eta hurbildu egin behar dituzte, azaldu egin behar dute, baina euskararen kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea eta zaindu egiten dugu eta bai orrazketa bat egoten da. Eta bai. Esan, lehen esan duzunaren arira gauza batek ardura utzi dit buruan, praiz legearen inguruan eta euskarak izan duen berak eta horren inguruan eta zaila iruditzen zaizula gainera ingelesaren presioaren ondorioz, bueno, erraz gora egitea. Ze alternatiba dauka horrek? Bietara egiteak adibidez balio du edo hortik zurrunbilo hortatik nola atera liteke? Bi kontu ikusten ditu. Talde batetik, zientzian euskaraz normaltasunez aritzea posible dela eta horren alde eta mezu hori bidali behar da. Hau da,
azterketa kuantitatiboak egiten ditugu, baina badaude ere azterketa kualitatiboak non esaten duten euskeraz egiteak idaztea ez duela merezi, ez duelako ba aintzakotasun berdina unibertsitatetean adibidez, ez? Orduan hortik aratago joan behar gara eta egile euskaldun batek lana egiten badu Euskal Herriko Unibertsitate baten euskeraz argitaratzen badu, horrek baloratu egin behar da bestearen neurri berdinean. Behar ditugu pizgarri batzuk eta hori nolabait ba aupatu eta erreferenteak eman datozenei. Gaur egun esango nuke Euskal Herrian ditugula ikertzaile eta zientzialari gazte sekula izan duguna baino gehiago. Gehiago, eta seguroski gehiago hortan kalitatea eta eta esportatzeko moduko ikerlariak eta euskeraz dihardutenak eta ari direnak, ezta? Bai. Zuk irakurtzea dituzu kaierak? Bai, bai, noizean, Usune ezagutu nuenean, ez dakit nork eman zidan beran izena, eta orduan hasi nintzen begiratzen, eta benetan gauza liluragarria daude. Badago artikulu bat, bueno, badaude hor artikulu batzuk zuk idazten dituzu askotan, emakumeak zintzian, ez? Bai. Eta komentatzen zenidan, bueno, fizikari bat, Donostiarra zelan da ipuin hori? Bueno, hasi nintzen dokumentazioa laurrean nabilenez eta ba, horren bitartez hainbat historio ezagutu izan ditut, ez? Eta horrek eman zidan parada ba, ezagutzeko zientzian, Euskal Herrian, egon ziren lehenengoko emakumeak. Adibidez, fizikan, estatuan doktoratu zen, edo doktoratua lortu zuen lehenengo emakumea Donostiarra zen. Eta bera Felisa Martin Bravo ditzen zen, gero meteorologo bihurtu zen, eta aintzindari izan zen, ez lehenengo tesia egin zuen emakumea izan zelako fizika alorrean, baizik eta kristalografia kimikaren inguruko alor bat dena, ba, lehenengo ekarpena berea izan zen. Eta Nobel saria irabazi zuten Brack aita semeekin ikasten egon zen kanpoan eta non egin zuen lan Felizak? Felizak egin zuen lan unibertsitatean, Madrileko unibertsitatean, gertatzen dena da gerra aurretik egin zuela, gero gerra etorri zen eta hor bueno, ba bere bidea nolabait apurtxo bat alausotu egin zen eta oso garrantzitsua hori ere zientzia egin duten emakumeen ikuskatzea oso garrantzitsua da generoaren ikuspuntutik eta existitzen direla eta asko daudela jakitea, ezta? Eta hori sare sozialetan gero eta gehiago egiten ari da lan hori eta nik ere gehiago eta gero eta gehiago sorpresa handiak hartzen ditut, sorpresa ona handiak eta bueno, ze garrantzitsua da. Hor dago beste artikulu oso poli bat Inge Lehmannena. Inge Lehmann izan zen lurra beterik eta zelan osoturik dagoen lurraren nukleoa nola bat deskubritu zuena edo proposatu zuena garaian eredua, ez? Bai. Julio Bernek esaten zuenaren kontra, ez? Hori da. Julio Bernek entzat utxik zegoen eta orduan bidaiatu alzinean. Beraz, Julio Bernek bere aurre ikusteko gaitasun horretan gauzako lapixka bat lodi-lodi ikusten zituen, baina bero ba. Batzutan utxe egin ere, bai. Baina lurra bete eta bete-beterik zegoela. Eta horri buruzko beste artikulu oso poli bat dago. Hainbat gauza daude eta orduan dana daude konbidatuta eta doainik gainera, ez? Klik egin eta hori da, bai, bertara hurbiltzen danak segurunago, ba, hainbat gauza interesgarri aurkituko dituela. Usune, eta zuk botilan ala ikusten duzu, erdi utxik edo erdi beteta. Ni izatez oso baikorra naz. Eta baikorra nazen ez erdi beteta ikusten dut orain nio. Ez dago formula magikorik, ez da matematikorik ere, oneri buelta emateko, baina posible dela bai. Eta lehen Mikel Irizarreke Arkimedez aipatu du, eta nik ezaera zahar bat esango dut, euskarazko ezaera zahar bat, non esaten duen txikiak garela, eta horretan uste dut denak badakigulan neurri txikia garela, ez, Euskal Herriak, baina eskazak ez, inondik inora ez. Gaitasuna daukagu eta buelta emoteko gaitasuna segurunago baietz. Bueno, ba, mezu horrek kintxe geratuko gara utzune, eta palankari guntza egiten, ez dakit palankak behar dira giltzeak harritan sartzeko. Sartzeko ez, ateratzeko, ez da normalean palanka. Honek badu beti niretzat zerbait. Asirlarere, gombite egiteko, paper artikulak idazteko. Abe horrekin kankan egin daiteke. Ba, hori beti egin daiteke. Liburu, matematika liburuak ingeratzen zara, Iban? Bombre, bai, autobusa irakurtzeko egokia da, ez da, Enrique. Bai, bai, bai. Autobusa joan.
arratsaldean berriz ere, azaroaren 27an Olastiko arrobi batean munduko geologo ugari bildu zineten eta urrezko hiltze bat jarri zen duten. Hala da. Hasi gaitezen urrezko hiltze hori zer dan kontatzen eta gero ze garrantzi zen bat dauden eta beste kontu goietan. Bai, zen Bruno, palanka baino hiltze bat jartzeko punteria behar da. Gero kontatuko bizi duzu zergatik. Bueno, zer dira hiltze hauek, ez? Bat batean, Olastiko arrobi batean, juntatzen gera mundu mailako geologo desente, eta, bueno, badator Ameriketatik geologoa, eta han urrezko hiltze bat sartzen du arrokatan, eta geologo guzti horrela egiten dugu, ez? Hor da, bueno, hori esplikatu barra dago, ze bestela txorotzat joko gaituzue. Bueno, ulertu behar duguna da, lurraren historiak, 4.600.000 urte inguru dituela, ez? Berriro esango dut, 4.600.000 urte inguru dituela. Hau sekulako denbora pila da, honei erderaz ditu izan duzai jo, el tiempo profundo, sekulako denbora pila da, ez? Bueno, azkenean geologoak lanean hasi zidanetik, behar bat ikusi zuten, ikusi genuen, denbora guzti hau ataletan banatzeko, atal ezberdinetan banatu behar dugu, kapitulu ezberdinetan banatu behar dugu denbora guzti hau, ez? Gehien bat gure artean ulertu alizateko, eta gainera kapitulu horien iraupenak berdinak izan behar dute, hemen Inglateran, Ameriketan eta Australian. Konbentzio bat behar duzu. Gure artean ulertu alizateko. Bueno, hau nola egiten dugu, nola jartzen gara gauz eta nola banatzen dugu denbora geologiko guzti hau. Adibidez, hartu genezaken eta 4.600.000 urte aldin badauzka, lehenengo nibeleko kapituloa 500.000 urtekoa egingo dugu, eta barruan 100.000 urtekoak, 500.000 urtekoak, eta barruan 10.000 urtekoak, eta gero batekoa, eta hortaz guk denbora banatzen dugun bezala, urtea beti izango da urte, hilabetea beti izango da hilabete, astea beti izango da aste, eta eguna beti izango da egun, iraupen berdinarekin. Izan zitekeen, baina, bueno, etzan horrela egin, egiten da askoz metodo geologikoago bat bilatuz. Zer egiten dugu? Bueno, lurraren historio horretan, 4.600.000 urte horietan, paisaiak aldatu dira, vegetazioa aldatu da, klima aldatu da, gauzak aldatu dira, ez? Estenatokiak aldatu dira guztiz eta aldi askotan gainera. Bueno, orduan, aldaketa horiek arrokatan ikusteko gai geranean, bueno, gauzak asko aldatzen direnean, momentu batetik bestera, esaten dugu, bueno, estenatoki honek, lurrak itxura duzu ekonen, izango da kapitulu bat. Mugarriak bezala, odez? Bai, kapituluak bezala, ez? Orduan, nolabait, geologoak mundu guztiko arrokatan, aurkitzen degunean, gertakari bat, arrokatan ikusi dezakeguna, normalan izaten dira espezien agerpenak, espezien desagerpenak, aldaketa klimatikoak, horrekin erlazionetuta askotan, esaten dugu, bueno, gertakari hau, adibidez, dinosaurien estintzioak, duela 76.000 urte gertatu zena, balio dugu esateko, hemen bukatuko da kapitulu bat, eta hasiko da urrengoa. Hortaz, esan dezakegu nolabait, lurraren historia horretan, momentu interesgarrienak edo, kapituluen arteko mugak dirala, kapituluak, barne, baino kapituloak nolabait izateko monotonoagoak dira, eta zerbait garrantzitsu gertatzen denean, eta arrokatan mundu guztian erregistratuta dagoenean, horren esaten dugu, gertakari hau, duela inbeste urte gertatu zena, markatzen dugu kapituloen bukaera, eta horrengoaren hasiera. Eta hor, jartzen da hiltzea? Orduan, egin behar duguna da, aukeratu mundu guztian gertakari hori ikusten diren lekuetatik, hoberena. Hoberena, gertakari hori hobekien erakusten diguna. Eta hor, horrei etze zaio estratotipoa. Horan hor badago nazioarteko komisio bat, elkarte bat, nazioarteko estratigrafia elkartea, eta hor bozkaketa bat egiten da, proposamen ezberdinak egoten dira, hemengoak proposatzen dute Olastikoa, Amerikarrak proposatzen dute beste leku bat, Australianak proposatzen dute beste leku bat. Egiten da bozkaketa bat, oso prozesu luzea egiten da, eta azkenean aukeratzen da lekurik hoberena, lurraren, historiaren momentu konkretu hori ikusteko. Erreferentzia izango dena. Eta hor, etortzen da nazioarteko elkarte honen presidentea, amerikar bat, eta urrezko hiltze bat jartzen du. Ez da urrezkoa izango, seguro eski. Bestela, seguro, bestela. Bestela, Henrik eta joan goinatek eta, iepa. Nolabait, irudikatzen du lurraren, historioaren arroka ofizialen liburua edo erregistroan nolabait esateko. Azkenean, guk geologoak denbora guzti hori banatzen dugu horrelako taula honetan, ez? Guztiok ezagutzen dugu, ikastunan ikasetan dugun taula hemen sekulako izan arraroak daudenak. Pentsatu behar duguna da, hemen dauden kapitulo guzti horiek... Ekarri azu ikusteko. Hemen dauden kapitulo guzti horiek arrokatan ikusi daitezkela. Bizualizatu behar dira kapitulo horiek. Eta kapitulan arteko mugak, beti gertaera garrantzitsuak edo interesgarriak dira. Eta hori, guretzako geologoentzako da, gure biblia ez dut esango, baina bai gure eskema, ze azkenean denbora sakon horretan
ba mugitzeko gai izan badago eta horregatik egiten dugu gero horrelako poltsikoko gauzak eta hau da zerbait beti gainean eramandako. Eskuraman berdezu. Claro, oso curioso da ese. Izan ere hemen esaten duzu olastiko arrobian dagoela muga hau, muga geologiko hau, estratotipo hau, ezta? Horrek esan nahi du behar bada gizakiaren eraginez azaleratu dela edo ikusten dela haitz zati hori, ez? Beste leku batzuetan behar bada modu naturalen edo ikusten dira eta natura zaintzez eta asko ari garen honetan orain gizakiak arroi bat egin du hor, zuluak egin ditu eta harri hoiek agiran gelditu dira horrela. Eta hori aprobetxatu dute. Kasu honetan horrela da, argia da. Eta gainera kasu honetan olastiko arroiarekin egonda olastiko arrobiaren estatotiporekin egonda arazo txiki, bueno, arazo bat edo arrobian egoteagatik, zuk esan duzun bezala horrela da, bestela elitzak ikusiko, arrobian egoteagatik, arrobia aktiboa dago oraindik eta estratotipo bat zientifikoki gauzak argi erakusteaz gain, gero aksesiblea izan behar du, ze hor estratotipoa da momentutik mundu guztian gertakari hori ikertzen duten ikertzaileak hori aintzat hartu behar dute eta segurazki leku hori bisitatuko dute. Horan, aksesiblea izan behar du, irisgarria izan behar du, eta kago, arrobi batean, aktiboa zegoen arrobi batean, arazo bat zegoen, hor, zientifikoki bendizio guztia ez euskan, baina irisgarritasun aldetik ez, horan, hor, bueno, akordi batera aiatu behar izan da, arrobia, Nafarroko gobernua eta IGMEREN bitartean, eta irisgarritasun hori bermatzeko, eta azkenean, ba, bai ez gertatzen. Hasier, ekarri dezun arrizati hori angoa da edo nungoa da? Edo, ez, da? Ekarri eten arrizati hau, hau altxorra handia da. Bueno, esan dut, lurraren... Eskofa altxorra eta. Lurraren, momentu honetan, eskuan, daukazu Euskal Herriko arrokarik zarrena. Arrokarik zarrena eta diferentzia handiarekin gainera. Momentu honetan eskuan 600 milioi urte baino gehiago, dauzkazu, 600 milioi urte baino gehiago. Oso arroka gutxi daude Euskal Herrian garai horretakoak, Lapurdin daude, Baigura inguruan, eta bueno, lurrak dauzka, esan dugun bezala, 4.600 milioi urte. Lurraren arroka zarrenak dauzka 4.300, konkretuki hemen apuntatu dauka, 4.374 milioi urte. Zirkoi bada, mineral bat oso iraunkorra dana, eta duela gutxi jakin ahal izan dute adin hori daukala. Hori oso garrantzitsua da geologoentzako. Hau zuentzako moduko ere bai, Lehen kontatu dugu Julio Verneren historia eta gainerakoak, pentsa. Horrek gainera fijatzen animazioa eta horrek horretan, hor badaude mineral batzuek, granate kolore daukatenak, mineral horiek granateak dira, horrek erakusten diguna da, arroka horrek presio eta temperatura asko jasan duela, eta fijatzen bazeate, ikusiko zuten nola hor dauden beste mineral horiek, granate horietara akoplatu bezala egiten dira. Nonbait esaten dugu, arroka horrek biskositate bat eduki duela momentu batean, sekulako presio eta temperatura jasan izan duela. Euskal Herriko arrokarik zaharrena ekarri nahi izan duela. Hori Euskal Herriko arrokarik zaharrena, hiltze, urrezko hiltze ezari ginen, olastiko arrobian jarritakoa bat, nik gogoan dut Zumaiko flitxean, hainbeste aipatu dugun hortan, beste pare bat daudela, beste zeintzuk dira Euskal Herrian aipatu behar. Euskal Herrian lau dauzkagu, Espainian bost daude, Euskal Herrian lau. Mundu guztian, momentu honetan, 60 zerbait. Honekin esan egiten da, taula hori, orain dikan, eraikitzen ari gerala. Ez da zerbait urtez urte aldatu egiten da. Euskal Herrian lau eukitzeak sekulako konzentrazioa. Ez dut uste munduan beste inun egongo danik hainbeste konzentrazioa. Daude olastikoa, 86 milioi urte markatzen duena. Dago gorrondatxeko ondartzan, konkretuki 47 milioi urte markatzen duena, eta Zumaiako ondartzan 61 milioi urte eta 49 milioi urte markatzen duena. Euskal Herrian lau estratotipo eukitzeak, honek esan, bi gauza esan nahi du. Alde batetik, Euskal Arroan, Euskal Pirinear Arro honetan, hitz egin dugu beste aldietan, oso erregistro estratigrafiko zabala daukagula, hau da, arrokak oso ondo metatu dirala, oso ondo registratu dutela denbora, hori alde batetik, eta beste aldetik esan nahi duena da ere, bertako ikertzaileak, gehien bat, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileak, lan itzela egin dutela azkeneko urtetan, ze ez da nahikoa arrokak eukitzea, arrokak ikertu egin behar dira, ikerketa honak egin behar dira, eta proposatu behar ditu. Bueno, oso historia polita kontatu diguzu gaur arroken barrena egin dugun honetan, Asier, eskarrek asko gure zuen. Baina handu lertxundi dago zain, eh? 4.000.000 urte dituela esan duzu lurrak, ez? Bai. Eta baina arrokak 600.000.000 urte zergatik ez dagoz arroka zarragoak, ez diralako aurkitzen edo... Hemen Euskal Herria. Edo zein da zarrena ezagutzen dena? Munduko zarrena, lurrak 4.600.000.000 urte inguru.
zehazki izan da jekin, baina hori da kalkulatzen dana. Eta munduko arrokarik zarrena, ez da arroka da mineral bat, 4.300 eta 4.350 piko. Hortaz, hor badaude beste 300 milioi urte horiek zuk esaten dezuna. Bueno, arrokarik ez daukagu, baina kalkulatzen da, eguzki sisteman, gorputz gehienak, garai horretan nolabait metatu ziren bat bestearekin talka eginez, eta kalkulatzen da, momentu horretan ere lurra sortu zala. Honek esaten diguna da, talka horiek sortu talka horiek gertatu eta gero lurra sortzeko hasieran lurra hori bizkosoa izango zen temperaturarengatik, baina horrek esaten diguna da hori gertatu eta 300 milioi urte beranduago bakarrik ja lurraren azala solidifikatzen hasia zen. Interesgarria, Zoragarria, hasi bilari, eskarrak asko gurekin izateagatik, Uxune Martínez, mila esker. Javier Gorosabelen teleskopioaren aipatu zenuten? Zer ez? Eibarko astrofizikaria bai, gurekin egon zana, bikaina, gurekin izan dakoa, izan udabarri honetan uste dut izan zala, gazterik, eta joan zan astean ireki dute, bueno, Granadako astrofizikako institutoak ireki du, sortu du teleskopio berri bat, Mexikon, eta bere izena jarri diote. Posten naiz. Internetez ikusi alda gau horta, ze hori gabaz izan zen, karo Mexikoko ez, ordutegiarekin egin zuten ekimena. Posten naiz, berarekin ere tartea atsegin eta emankorra izan genuen.